urte erdi bat. Profesionalizateari utzi diola. Bai. Zer moduz bizi eiz? Bueno, egia erran leheno baino bekio, lasaiago bintzat. Lehen baino bekio? Bai, hombre, gauza guztiak bezala eta aldaketa guztiak bezala, ditu belde gauza honak eta txarrak, baina orokorrean lehen baino lasaiago eta bekio. Baina kirolari profesionalentzat baduk hor benetako froga bat, esan nahi zuen bizitza izan du, ez bakarrikan urte jakin batzuetako jardun profesionala, askotan txikitako ametsa eta bizitza osoa. Ez zuen bildurrik? Bai, beldurra banian eta kristoan gainera. Azkenean ez nekien ze gertatuko zen nirekin eta batez ere beldurrek handina da norberak egiten duenean bere pasioaz eta hobiaz bere ogibidea hori nozpatxere bukatzen baldin bada, ez da erresa bizi normalari aurre egitea, ez? Beldur nintzen, baina zorionez tira, gauzak oraingoz ederki jozte eta... Eta oin, Ibardiz, nik ez dira sekula ego, bildurra ematen zidak? Bueno, lasai. Normalian, bizitzan eta biziketan ere bai, maldak definetazea abidean negotzi dituzun, gogorrago dire edo gutxigo eta hau, eta igorra hitz polita da, guretzat beratorrentzat gure mortirolo alpedu ez edo galibierra, gorputza eta horrelako sasoia dun batentzat zaio zen. Bueno, ik orduan lagunduko didak, bildur pixkat badiaz, baina... Egon leze, igoiko gaitu gainera, ikusten ez pinona handiak arre dukela, ez zio problemikan gainera presiak ez zeok, euri jaztik emaitxe ingo ikenikan, handian bu. Venga, guazen da. Gabon guztioi batu zareten, adiskide eta testigu, txirrindulari bizitzak badu, sufrimentu eta kastigu. Urte luzetan pedaleatzen, eta ikusten betigu, hain ibilbide zoragarriak, festa handi bat merezi du. Nahiko arrazoi eman dezu bai, omenaldi baterako, bat bakarrik ez beste amaika, geneuzkake aukerako. Seguruenik ez da izango, itzuli baten erako, podiumik ez da izango baina, lorerik ez da faltako. Eta, orain zerra bil, omenaldiz omenaldi? Bueno, pare bat izan dizki eta hirugarrengo bat bai noskia jatorrek. Eta, zerra izurduri jartzen den horietakoa omenalditan edo? Bira, normalian ez, bino beran azkenengo omenaldi hortan, egilerran, unkitu ninduten, eta, azkenengo beharrezko eta derrigarrezko hitzealdi horretan, pixkot nerviostu nintzen. Pixkat, ahotsak dardar? Bai, dardar bineon gehiago bai, eta, ez dut inongo arazorik erratiko unkitu nintzela eta negar malko batzuk ere gotan ditula bai. Eta, hau berezi izango duk, hemen bertsolariak izango direlako tartean. Ze harreman du bertsolaritzarekin? Hombre, nik egerran harreman handirik ez dut izan. Baina nik adinkideak dituk Lesakako bortziriko bertsoskolakoak. Estitxu Fernandez, Estitxu Arozena, Silveira. Silveira bere, bai. Eta, hiruekin ere zeharkako erlazio pixkat izanin, Estitxu bilekin, institutuan eta elkarrekin nibile ginen. Silveirakin, eskubaloian ibili ginen elkarrekin, ez da egit hori bertsolaritzan. Silveirakin eskubaloian ibili alitzen. Bai, pivote gorra guan, Bai? Bai. Ez da egit, baina kirol mundua, edo txirrundularitza mundua eta bertsolaritza berez
ordutegi atletikan nahiko... Jode, herri, nahi esango diaki. Lehengo astean Giro de Romandia, eta orain Giro de Italia, 4 igande ez etzeukea, itzetik ortzera, igande bazkal ostean. Ja, bai, Hori etzeik ondo egituko egi, ez? Hori da zuzenean emaitza ez duzulako. Zuzenean eman berko zen ituzien. Zuzenean. Hori da, ospiral... Igual, mendiluzeri eta kolinari esango zio, haber segitzu zaien. Ikere egun behar izan duen etxean. Bai, urtez. Korritu ezin da, kompetitu ezin da. Bai, urtez. Eta irakurri nian prentsan, positiboa, iretzat positiboa izan zela. Bai, bueno, azkenean, ni beti gaiten dut, bizian gauza honetazikan zaila dela ikastia, ez? Karreratan adibidez, ni gutxitan gertatu izan zait, baina irauzten duzunean ez duzu jozu ikasten. Galtzen duzunean edo irauzten ez duzunean mitzat, baduzu nondika ikasi. Garaipenak berez ez dizu irakusten. Porrotak erakusten dizu, ez? Eta hori denadik, behin basamortua zeharkatuta. Hasieran, ez zituen gauza gain garbi biko agian. Hori da. Hasieran muturreko hartuko guen. Bai, hasieran eta bukarren, bai. Horrek irakutsiziak, eta ni hemen gaituk, biziketan gainean, paraje ederrian. Biziak onean jokarrik gaituk, baina ni zapato horietan ez nago egon. Eta ia honetan ez ere. Orduan, oneraino ire zapatetan egon izan banitz, behar bada hire inguruan valorazio, juizio edo lakoren bat egiteko moduan egon. Orduan, bestela ez? Bestela ingo diat, baina orain behintzat saiatzen hauk alik eta utxien egiten. Hemendikan kanpo eta atzerrian, normalian, kirola eta kultura eskutik handoat, baina Euskal Herrian ez da horrela. Ni Italian izan ditu igual esperientzia gehiago eta hola, eta han badaude. Pantani zenari hango talde famatu xamar batek disko bat oso zorikan eskini zion. Holako mila adibide daude. Tipo Pozzato, guaindikan ere kirolaria dekena, txirrindularia barkatu, horrek bere lagun sukaldari batekin indu halako liburuxka bat, liburu bat non, berak proposatzen dituen biziketa ibilbide batzuk, eta bere lagun sukaldari honek ibilbide horretatikan dauden produktuekin plater batzuk egiten ditu. Bai, hori da. Hori egin behar dukek hemen? Bai. Norbait lagun hartu sukaldarinen bat? Hortako zekez, bai, persona proposa, bai. Eta bai, itze egin da badago ere, bai, eta bueno. Nik baduk, gaur itaz galdezka aritu nauk eta euskal ziklista kultura eta ospea duk. Eta gainera hori hain esaten ari haiz, beste herrialdeetan agian ez daudela hain bananduta kultur mundua eta kirola. Ez, gainera nik uste dut, bai kulturak eta bai kirola, da behintzat nik txirrindularitza eta iraupeneko kirolak ulertzen ditute moduan, emozioak transmititzeko moduan. Zubi gintzen hasi beharko duk. Horixe bertzioz nik falta. Emozio pixka jarriko zio, venga, saka pixkat. Bai? Bai, saka pixkat. Ni ez dio ja... Ez dagoela dio, baina ez dio egia. Udazkenean igomentzen inoizko azkarren usategietara. Hala ere mendikon, sagardotegiko nagusiek, txominek eta inaxiok, sorpresa prestatu diote afalostean. Azken burukoa jan aurretik baskulara igoarazi dute. Denak zain, eta azkenean... Zenbat? 79. Hau izen duen da. Ez, kilo batzuk irabazi ditu, baina inbeste ez. 79 pixatu zituen, eta pixu horixe eman zioten sagardotan. Patxik, han geudenon artean banatu zituen botilak, siniadura eta guzti batzuk. Mai molare jarri zigun guri. Italieraz, ez etxi sekula. Behondaizula patxi, hori da hori mauka, pixuaz trukatzeko sagardoa auta, ekarri du baskula, igo gora aupa, arrokeria beti baskularen aurka, baina humiltasunak pixu gutxi dauka. Baina humiltasunak pixu gutxi dauka.
Baskulan jarri eta zenbakia bapo, agertu zaigu eta ohartu beharko, 69 ez direla asko, behar bada gehiegi bizikletarako, ta ziur gutxiegi sagardotarako, ta ziur gutxiegi sagardotarako. Izan ere hain garbi ikusi da hemen, hain forman egotea ze gauza txarra den, nik pentsatuan neukan pixatu baino lehen, atzetik joan da hanka jarri behar nuen, botilak banatzeko konponduko ginen, botilak banatzeko konponduko ginen. Hori izan liteke, agian sineskaitz, hemen antolatzaile bat bada fidagaitz, bersoa ta kirola, naiz ta urrunean maiz, ibili oi zaizkigu, nerekiko garaiz, 62 dauzkat ta bersolari naiz, 62 dauzkat ta bersolari naiz. Lan berean gabiltza, baini eta baizu, patxi oraingo hauzuk aditu ezazu, sustrai lagun bezala hariko natzaizu, ofizioen aldea hortan dago aizu, patxi forman dago ta zuri falta zaizu. Patxi forman dago ta zuri falta zaizu. Umemokoa zela ikasi zuen Patxik Ibardinerako bidea. Euskal Herriko itzuliko etapa bat urtero amaitu izenan, eta idoloak bertatik bertara ikusiz sartu zitzaion harra. Profesional gixara ere Ibardinen egin zuen keinurik deigarrienetakoa, duela urtebete pasatxo. Duela urtebete, ein zaitezte kargu, Ibardinen dena zen, belaino ta gandu, patximetara heldu, zen nahiko berandu, lurrari musu eman, ta harrituta gu, ta orain aita santuak patxi izena du. Ta orain aita santuak patxi izena du. Zenbat kasualitate dauzkagun bizitzan, naizta sustraik kontatu normala bailitzan, naizta jarri zaituen santuen peskisan, zu patxi aita zera ni neu naizen gixan, baina inoiz ez zaite santu izan.
baina inoiz ez zaitez santu, santu izan. Berdin da ibardinen edo turmaleten, naizta zure karrera behin betikoz eten, utziak dizkiguzu mila oroitzapen, beraz zergatik segi txorradak esaten, patxizuk segizazu zarena izaten. Patxizuk segizazu zarena izaten. Hemen. Ai, ama. Bakoitzan egiten alduko hori. Palmazio hori. Ez. Nire eman, niretzat ez du behin berezia. Ez da. Baina hori, atentzioa eman zioan jendeari, Bueno, ni azteko txirrendularitza maldima naiz. Haunitz da, urte hauniztan Horbetino Solerriko itxura llegatu zelako, beste urtetan, eta, bueno, txikitan idoloak ikustera. Eta gero, pasatu nituen 2 urteiek eta gero, olako momentu albizitu izatea, niretzat haitz importantia zintzalako, eta orduan, eskerre ematea. Eta nik uste dut egun hortan, eta momentu hortan eta hemen, nire kirol bizitza akautzen hasi zela. Eta gure kirol bizitza gaurko ere, bai, eh? 10 metro egote, ja. Noizko hori! Listo, bai. A ver, Mereziko dikora jotzeak, ez? bai, duda. Venga, guazen, kusiko zute biztak. Ai, amar! Venga, Jon, alperra, guazen! Bakizu, guain dela gutxin intzatzen artikulu bat horre Italian, eta badirudi bizikletan ilargira joan, etorri eta munduari buelta bat eta gehiago gainetela. Ik? Bai, nik eta, bueno, ia edozein profesionalek. Zenbat kilometro dira hori? Gutxi 6.000 inguru dela. Gutxi 6.000 inguru. Bai. Eta ezur batzuk hautsi ere, bai? Bidean? Bai. Bidean erorita. Bai, bueno, gainera ezkerraldeko guztiak. Bai, bueno, femurra, ezker besua eta ezker lepoztaia. Baina bain, sakrifizio danak eta bukatu dituk. Bueno, beste batzuk hasi dituk. Bai. Bueno, bizi lasaiago bai. Ekarri diat, nire alustu ondo, ez hau txalduk. Ez dit plazer hori. Ez du plazer hori, bertsolai aparte duk, Bai. eta sukaldaia ere bai. Adiós. Ino. Zuek zana hori esaten duzue. Bai. Azenario, tarta. Bai. Plazer baduk. Vale. Zuek lehen, olakoa jateko eta, honek- eskatu beharko Keba, honek azkenean sano xamar maiten dik anaiz, honek bizioneri, honek zei pegatu du ba. Honek ze kaltingo dik, kirolari bateri honek. Gozozalea laiz, guztetzen jatea eta. Bai. Asko sufritzea duen lehen. Gozozalea, bueno, egiaran kirolaria eta iraupen luzeko kirolaria gozoa jan behar dik. Orduan, bueno, gozuak nola jaten nik eta gozozalea banau, bueno, ez dik nahi beste sufritzen. Eta, omenaldian orduan, sortaino bat sagar, no? Edo ardoa, edo, bai, ez? Bai, zer bat ipatu dio. Bai. Ardozalea laiz. Bai. Gainera, hor arduan inguruan kontatuko gauzatola, bueno, azkenean bizikletak emantziakena eta Martzio Brusegin ere lagun minorrek. Martzio Brusegin. Bai, bueno, kirola... Hori, izen horrekin nire ziklista izango ninduen. Martzio Brusegin. Brusegin, bueno, berez Brusgain. Brusgain? Bai, zera, bueno, Austriako... Ego Tirolkoa edo da. Bai. Eta berez, bueno, berak bizikleta utzi du ja, nirekin batera, eta ardo gilea da. Bere arduari amets izena jarri dio. Bueno, Euskal Herria ere eta gure laguntasunaren isla da, omenez, eta bueno, polita. Eta berez, arduan jartzen du ametxeagi bihurtu. Ona! Ia egunen baten probatzen dugun, ardo hori? Bueno, hartuko dut, zure eskamen hartuko dut nire kontuan eta eskatuko dugu tiro pare bat. Bruseginen amets hori ez, baina mendikon ausarki izan zen ardoa. Eta kantua ere bai. Bertsolarien lana erakutsi dizuegu, baina bertsoak adine izan ziren kanta zaharrak. Euskal Herrian euskaraz Iterik ez ala Bota
Giro berezia izan zen afaritan. Ibardin bera berezia delako seguru asko. Ba esaten dit piztu duela oroitzapenen motorra, ta oroitzapenen munduan toki hau izan leike altxorra. Urruñarrentzat Ibardin baita, pasabide derrigorra. Urruñar asko kemen hartzen du, lehendabiziko mozkorra. Nik Urruñarren berri horretan sustrai baneukan lehenago, neu ere naiz Ibardinetik gaur lehenbizikoz igaro. Goraino heldu naiz eta pixka bat ere segidet arago. Ta errepidean Urruñaldera marraik zergatik ez dago. Marra beharrik ez dugulako ai adiskide maitea, edo norbaiti otu zitzaion marrak ere edatea. Urruñar askoi pasa baitzaie, mesede edo kaltea. Ibardinera autoz etorri eta oinez joatea. Beraz Ibardin parrandarako berez da leku itzela, oinez bueltatzen aldira asko, naizta autoz datozela. Banekien bai santu itxurako baten ondoan nintzela, sustrai zergatik kontatzen dezu zeuk bazeneki bezala. Ez dut ukatzen paraje hauetan ibili naizenik pozik. Ez dut ukatzen bentetan inoiz ez dudala utzi sosik. Baina kamarak hor daude eta hobe isiltzea kasik. Pasatakorik ez dut kontatu, ikusitakoa baizik. Hori da hori kontatu nahia, eta hori da hori memoria. Alde batera bazterra jota bestaldera eroria. Baina kamara hor dago eta auzo beran dago ia. Denok zergatik kontatzen dugu lagun baten historia. Kontatzen dira adiskideen eguneroko ogiak, bere mozkorrak, bere pekatu, bere plazerta obiak. Berdin da izan kontrabandistak, berdin mozkor eroriak. Beti daukate gorde puntu bat,
Ibardingo historia. Parrandero naiz kontrabandista eta beste hainbat alako. Seguru nago paraje hontan, inoiz ez dela faltako. Guztia ez da inoiz jakiten ta gordean bego bapo. Ez badakigu ez alda izango jakin behar ez delako. Zeinen jatorrak zeraten Aitor esan behar zendun gehienak ez denak. esan det entzuteko entzun behar zuenak. Esan hauek direla entzule onenak. Baina batzuk ez zuten askorik entzuten. Apenas guri aritzen utzi nahi ziguten. Ez dakinik zeo zer beldurtu dizuten. Horrela zaila dugu pakean jarduten. Ta orain zeixiltasuna eliza dirudi. Horregatik jarri zaita aurpegia txuri. Gu bisantu gera eta begiratu guri. Hortan oker zabiltza gara deabrubi. Baina nik ez dut inoiz hartu sarderikan. Ta ez dut uste gehiegi komenidan. Ez al nauzu ikusten baserritar pintan. Itzez ari zera zude abrukeritan. Ze ona den zirikatuta ondo hartzea. Hori da bizitzari zentzua sartzea. Kobratuta gainera adarra jotzea. Horri esaten zaio ongi pasatzea. Gure ofizioa hori da gainera. Ta gustora gabiltza horren arabera. Ez ditugu ezagutzen ere eta greba. Ta orain kafe bat hartzen goxatuko gera.